Alex, Bek! Sorpresa, Bai. Salto berezia da, 83 metro, hor dorrean eskinatik, eta ixea da bilapurtzu beti parraldeik eta apurtzu beti kursaute hor txegoran, ez dakit, ia bajatan dan, eta, bueno, lehenengo eta behin, ondo baldin badau, salto egiten dugu, eta ez baldin badugu ikusten ondo, buera eta beste egun baten. Ba, bueno, esan lehi bajatuko dala, ez? Aixea, ara... Esan dute, bai. Bada, holan apurka pizkanaka, aixea jaizteri. Saltu motz bat da, dira 80 metro eta salto azkar bat da. Es un salto que además es entorno urbano, que tienes todas las dificultades que no tienes pues cuando aterrizas en una campa libre. No hay farolas, no hay cemento, no hay pared de edificio con la que chocarte. Dena ondo egin behar da, eta lehenengo aldian. Zerbait gaizki ateratzen bada, arazo larri bat daukazu. Todos los saltos tenemos un patrón y seguimos. Las características diferentes de este salto, por ser más bajo, pues el plegado es diferente, porque necesitamos que se abra más rápido, un poquito más brusco, que nos dé luego margen a volar con seguridad para llegar aquí hasta el aterrizaje. Momentu honetan ez da oso ondo saltetako, oso ondo gure dugu esan, ez dugula salteko. Aixea jotzen dozkometik alboz, eta hemen behan ikusten da, geus asko, obstakulo asko, gero lurre hartzeako orduen. Printzipioz ni neuri, etzata guztetan, bai aixea nodi jotzen duen, eta pixkatxo bat apur bet altutxu dau. Iguzkiek indarra gartzen dauenean, taka, hor dekogu momentu bat, non aixea baretuko dan, 40 minutu barru. Mutilek, 40 minutu barru, seire bueltan, eguzkie joaten danean, taka, hor egukiko dugu momentu hona salto iteko. Orain altu dau, bai nik usto baiet. Orduen, orain ez dugu bazkaldu, etorri gara orduñatik, goazen bokata bajatera. Mutilek, venga, bokata! Seirek amargetxe hau, eta hau da txarrena aldana gertatu. Etorri hona ordu bietan, plegau indu, 3:30 preste egon gara, baina aixea egon da, etxon, ez? Ikusten dugu, aixea, enfrentauteteko gule, gero alboti joten dula, orduan oso aldakorra dago, hori da itxen guztien da jakuna. Lehen esan ikusten aixea behan, eta odin beko arbolatan ere aixea dago. Eza lehi apur bajatu dela hemen, baina behan oin ere aixea altza dago. Kanpora noa apur bat ikusten aixea ia doan, eta 6 eta lauren handirez, ia zer. Ze apur bet hau, baina norabide honean, etxe aurrez aur, Batarrizetako antze ondo ikusten dut. Eta zeran doan. Venga ba, pasema Pablo. Sorte, no? Oin hori, banan, antxe Bitor dijoa, Bitor eta gero Ales, Alesen nozetik Pablo, Juanra, Oskar, da ni neu azkena. Ikusten dozu lehenengo ordua zela eta gero zuzua zela eta beti beno, lurrean egon arte, ez hauz tranquilez. Momentu llegau da, bekoak bebai prest dauz,
eta hori bueno, ez dago txantxetako tarterik ez, kriston isiltasune dago hemen, eta salto hasten da. Apurke, exitera joatzen, exita zaten dugu salto egiten dugun tokitik, justo hango eskina horretatik, eta, ia dana ondo duan. Creo que está bien, voy a saltar, ¿eh? Ok. Ready, set, go. Tenemos el salto biekonak, eta ontsi Pablo, venga animo, tío. Subite mucho, venga, salto, ¿no? Ay, el mando se le ha soltado un mando. Se le ha soltado un mando. De bandas. Bien. Venga, ánimo Juanra, Venga, dana prest. Vamos allá. Hautxe, bueno, Oskarren txanda. Ea dana ondo urtetan da. Venga, Oskar. Ready, set. Qué bueno, chaval, qué subidón, chaval. Nere txanda, ekipako naz, eta banoa. Bueno, nere txanda. Okay, ready, set.
Has puesto el pilotillo antes de saltar, cabrón. Mila esker, mutilek! Mila Opa. Salto hau, bai nik eta bai danak, dedikata doa Álvaro Bultori, igaz egon zan hemen. Orain urtorriko da urte bete, bueno, oraindik ez da bete urte bete, 11 hilabete salto inzuenametik, galdu dugu, ez dago gugaz eta beretzako, Álvaro Bultorentzako.